Gernikako barriak jarraitu dozu esanok, hori argi ikusi izan dozue, kontaktuan jarri gainean, biok, eta ikusi dugu, bai batzuen eta bai besteen jarrerak eta ideiak eta posturak hainbat gaitan, benetan Gernikarrentzat garrantzitsuak diran gaietan. Hau da, Gernikako egoera ikusita, eta batez be, egoera ekonomikoa, eta egoera ekonomiko txar horrek dakarren langabezi ikaragarria, lanean batera egiteko bide bat baegoala.